Orain bai, entzuleok eta ikusleok, izan ere elkarrezketa hau video streaming bitartez ere zabalduko dugu. Esatera ninduan orain bai, hauteskunde kanpainaren azken txampan sartuak garela. Lau egun besterik ez da falta, maiatzaren 28-rako, iganderako, udaleta foru hauteskundetarako eta Euskal Herria Irratian eginen dugun hauteskunde gau saio berezi horretarako, emanen dizkizuegu datu gehiago, egunak aurrera egin ahala, baina aurreratu dizuegu jada, video streaming bitarte zabalduko dugula, la unitate mugikor izanen ditugula, alderdietako egoitzetan, eta hainbat analista izanen ditugula gurekin bi mai, eta horietan besteak beste, Patxi Zabaleta, Aingeru Epaltza eta Edurne Egino. Hori argitu eta gero, segituko dugu Metropoli Foralean, Euskal Herria Irratian egiten ari garen elkarrizketekin. Euskaraz dakiten hautagaiekin elkarrizketak egiten ari gara, irizpidea hori izaten ari da, argi gera bedi, gonbidatzen ari gara, euskarazko hautagaiak edo ordezkariak dauzkaten indar guzietako ordezkariak, ez da? Eta hori izaten ari da irizpidea, eta gaur gurekin daukagu, EH Bilduko, Iruñeko alkategai, Joseba Siron jauna, egunon, Joseba? Egunon, zer moduz? Ongi tazu. Pues ongi, ongi. Azken ongi. Txampan? Azken txampan. Bai. Ez dakite honek enauen arrapatu pizkatia zaharregia, baina bai, animatua eta batez ere, hori, itxaropentsu. Serioago jarri aurretik, serio jartzeko gaiak baditugu eta mamia badu eta gaurko elkarrezketa, baina horretan sartu aurretik, aitortuko dizut, aurrekoan gure saioaren hasieran, sarreran, hor, bueno, umore pixka batez jarduten dugu, eta aipatu genituen Koldo Martinezen piramidearen inguruko bideoa, eta Joseba Sironen Tinderren bideoa. Eta eufemismo bat baliaturik, esanen dizut, ondorioztatu genuela, molde horretako euskarriak berritzaileak, irudimentsuak, ustez, irristakor samarrak izan daitezkeela. Bueno, ez dakit noraino, igual bai, alde horretatik ez dut kontzientzia oso garbirik. Momentuan izutu ninduen egia da, egoa, ila, ostra, hau zer da. Baina gero, ez dakit, humorez hartu nuen, ikuste dute jendeak horrela hartu duela, bideoa izugarri mugitu da hortik, eta pesatzeut ongi geratu dela. Gainera izan zuen bukaera polit bat, elkartu ginelako biak, elkarri bezarkatu, eta selfie bat atera genuen beraz, primeran. Hor, ikusi ez duten entzat, aipatuko dugu, bideo horretan mutil gazte bat ari dela, Tinderren antzandia daukan aplikazio batean, ikuste dituela, Iruñeko alkategaiak, eta match bakarrarekin egiten du, Joseba Sironekin hain zuzen ere, esateran ninduan, Koldo Martinezek, esan zigula, elukeela match egin nahiko mutil horrekin. Zer iruditzen, erantzuna? Bueno, pues horiek aurre iritziak dira. Nik momentu batean egon nintzen berarekin eta iruditu zitzaidan tipo oso jatorra. Ez dakit Koldok zergatik esan zuen hori. Zer iruditu zitzaizun piramidearen bideoa, Koldorena? Ez duzu sinistuko, baina ez dut ikusi. Hitz egin didate horretaz, esan didate nahiko gauza arraroa izan zela, baina ez dut ikusi. Ikusi beharko dut. Ikusi beharko, bai. Bon, bada beroketarik eta honen ondotik, heldi ezaiogun elkarrizketa politiko kanonikoari, nolaite esateko, izan ere, azken orduotan lema kolpe bat eman du PSN-ek, Maria Txibiteren eta Elma Saizen adirazpenen bitartez, kanpainaren hasieran zioten, udaletan, haien hautagaiek beren buruari emanen ziotela botoa beti, baina atzo esan zuten hori aldatuko dutela eta akordioa proposatu zieten gobernuko kide diren beste bi indarrei, gero Abairi eta zurekin Nafarroari, udaletan hiruon artean beti botoa emateko bozkatuena izan den, haien artean bozkatuena izan den zerrendari, beti ere Bilduri bezkarra emanda, EH Bilduri bizkarra emanda. Zer iruditu zaizu proposamen hori? Bueno, ni gehia esan da, ez diot garrantzi gehiagirik ematen gauden momentuan gaudelako. Esan nahi dute, oraindik kanpainan gaude, bakoitzak mugitzen ditu bere fitxak, nik beti esan izan dudana da, ezin ditugula orain aipatu, ezin ditugula orain esan, gero esateaz damutuko agaren hitzak, ez? Hori da, orain ebitatu behar duguna. Eta edozein kasutan ere, pentsatu nahi dut Saiz Andrea ez dela orain esote den orain bilatzen ariko, hori ez, egin nahi duenaren ez dakit bide lagunak
hitz suabea erabiltzeagatik. Ez da, horrek ez du rangorik. Nik uste dute planteatu dugula, ez da egitez, oinarrizko printzipio demokratikoa, eta printzipio demokratiko hori da, bueno, instituzio bakoitzean, babestu behar dugula indar progresisten aurrerakoien artean bozkatuena. Eta argi dago, Elmak esaten duena momentu honetan hemen Iruñan eta ikusita gauzak nola dauden, horrek ez du rangorik. Zergatik jarrera aldaketa, azken txampan? Bueno, pues hori, ez dakit berak azaldu beharko luke, ematen du, kanpotik ikusita behintzat, hori bide lagunen bila dagoela, ez? Izango balitz bezala edo jakingo balu bezala zer egin behar duen, eta bueno, horretarako dakit, konplize hitza oso itxusia da, ez? Baina bide lagunak bilatuko balitu. Esan duzu, iruditzen zaizula izan daitekela hauteskundeetara begira egindako iragarpen bat, hauteskundeen ondotik jada bestelako jarrera har dezakela. Hombre, noski baietz, litzateke lehenengo aldia izango. Horregatik esaten nuen lehen, ez? Bakoitzak interpretatzen du politika bere gakoen azpian, ez? Edo menpe, nik desde luego ez nuke horrelakorik egingo, ni saiatzen naiz esaten momentu bakoitzean benetan pentsatzen dudana, egia dena, eta saiatzen naiz ere ez esaten gero beteko ez ditudan hitzak, hori oso itxusia delako, baina hala ematen du, ez? Nik uste dute hauteskundeek eman behar digute markoa, eman behar digute radiografia, eta radiografia horren aurrean ikusi beharko dugu ze posibilitateak dauden, baina guk eta PSNek eta geroak eta kontigo zurekinek eta guztiek. Gauzatuko balute akordio hori eta denek botoak emanen balizkiete Elma Saizi konparaziora, zer eginen luke, H. Bilduk? Pues instituzio guztietan egingo duguna, bostatu, bozkatu, indar, progresista, aurrerakoi, bozkatuena. Hori da, babestuko duguna, Iruñan, eta gainerako instituzio udal eta instituzio guztietan. Beraz, hortik ezin gara mugitu, eta, en fin, ezin dena planteatu da niri emaidazu alkatetza ez dakit ze herritan, han lehengo indarra naizelako, eta hemen emaidazu bigarrena naizelako, eta han hirugarrena naizenez, pues baita ere. Hori ez da, horrek ez du rangorik. Eta gauzatuko balitz akordio hori, gauzatuko balute udal guzietan, zereginen luke, o zeregin beharko luke zure iduriko CH Bilduk Nafarroako parlamentuan, gobernu eraketara begira? Bueno, pues hori ez dagokit, niri erabakitzea noski, baina pentsatzen dut lehen esan dudana dela, en fin, oinarrizko printzipio etikoa. Nik pentsatzen dudana da kromoen trukaketa oso zaharra dela, oso itxusia dela, baina bai egin behar dela nolabaiteko, ba hori ez, korrespondentzia. Eta orduan EH Bilduk erakutsi du, bai Iruñan, baina baita ere Nafarroan, eta baita ere Madriden, ez zein den bere balioa. Guri esker, beste batzuen artean, adibidez, etxebizitza legea aurrera atera da. Eta orduan, klaro, ezin dena pentsatu da bizitza guzian oparitu behar dizutela guztia eta zuk deuz eman gabe. Hori ez da posible. Juan Carlos Longas, EH Bilduko parlamentari hoiak, Twitterren, idatzi du gaur edo, atzo gaueko mezua izan liteke, gaur ikusi dute nik, bere irudikoz, akordio hori gauzatuko balitz udal guztietan, EH Bilduk elukeela sostengatu beharko Maria Txibiteren gobernu bat zer iruditzen zaizu? Osea, udal bakar-bakarrik negoziaketa hori... Atzo proposatutako akordio hori gauzatuko balitz, deseneren, geroa bairen eta zurekin Nafarroaren artean, EH Bilduk elukeela sostengatu beharko Maria Txibiteren beste gobernu bat. Bueno, ez ditut nik lehen azaldutako arengatik, ez ditut nik orain esango, hemendik bi hilabetera esan nahi ez nituzken hitzak. Baina, klaro, baina Juan Carlosek esaten duena oinarrizko logika bat da, ez? Badago oso ezaera polita, ni aitagin arrebak esaten duena, refraua, erderazkoa, manos que no daiz que esperaiz.
ezta? Eta nik uste dut, claro, pues hori ere buruan izan behar dugula guztiok. Hemen benetan sinisten baldin badugu ona dela Madriden gertatutakoa, EH Bilduren eskutik adibidez Pedro Sánchezen gobernuak, pues baita ere Iruñan beste inbeste egin beharko genuke. Eta batez ere, maiatzaren 28aren atzetik 29a dator. Eta jendeari esan behar zaio, Iruñeko jendeari esan behar zaio, begietara begiratuz, zuek ez duzue merezi Nafar gobernuan gertatuko dena edo Madriden gertatuko dena. Zuek aguantatu beharko duzue, eta orain beste 4 urte gehiago Ibarrola eta Adanero alkatetzaren bulegoan. Hori azaldu behar zaio jendeari, hori esateko gauza izango dira, ezagutu dugun legealdia ezagutu eta gero, 4 urte hauek pasa ditugun, 4 urte hauek pasata gero, berriro esan behar diote jendeari hori. Ez dut sinisten. PSNren Elma Saizen udal taldearen azken erabakian, zein einean eukiko du pisua Madrildik iristen denak? Aipatu baituzu, etxe bizitzaren legea, edo nola Pedro Sánchezen gobernuak jardun duen EH Bilduren sostenguarekin, azken 4 urteotan normaldu dira harremanak, ez Iruñean eta Nafarroko gobernuari dagokion esolik, baita diputatuen kongresuan ere. Horre guziak zein eragin eukidezake, jokaldi honetan guzian? Bueno, etzait niri gustatzen beste baten sukaldean sartzea. Baina nik uste dut PSN-ek duen arazo haundinetako bat da hori. Ez dutela hemen erabakitzeko gaitasunik. Haien gauzak eta hemen garatuko den politika euneko eunean, kanpoan erabakitzen dela, eta orduan, arazo hori dute. Nik ez dut zalantzarik, gainera ez dut zalantzarik, legealdi honetan, gurekin, lanean, estu, ibili diren PSN-eko zinegotziek, nirekin bat egingo zutela esan dudan guztian. Hau da, Iruñak ez duela merezi beste 4 urteetan, hori ez, eskuinaren eskuetan izatea. Elkarrekin lan egin izan dugulako, argi eta garbi. Gaurko kioskoan zuri egindako bi elkarrizketa ikusi ditugu, horietako batean titulatu dute. Ez ditut irakurri oraindik. Bada, titularretako batean azpimarratzen dute zuk esandako bat, eta da UPN 500.000 botora eduki dezakezuela. Bai, bueno, egia da eskuinaren zatiketak beste posibilitateak irekitzen dituela. Argi dago. Orain Iruñaz ari naiz beti, Navarrasumak 13 zinegotzi zituen, 13 horietatik azkena, 13.-garrena izan zen 142 botuengatik, hain zuzen ere, eta orduan pentsa dezakegu orain kokatzen direla, pues 12 zinegotzitan. Eskuinaren artean 140 eta 50, ez, balatuko balute, argi dago gure lehenengo indarra izango ginela. Hori ez da horrela izango. Baina gakoa noski da aberria Adanero jaunak zenbat kentzen dion. Hori xebera, galdetu behar nizun jarraian, zenbat kenduko dio. Ua, menuda pregunta. Pues jakingo banu, baina nik uste dute, inkestetan ateatzen diren datuak, koktelera batean sartu, ongina aztu, eta gero berriro bota, eta ikusi, eta horrelateatzen duzu ideia oso orokorra. Argi dago, UPN jitsiko dela, eman diote nik ikusi dudanen inkesten artean, 7 eta 9 artean mugitzen da, eta Adanerok, pues hori ez, ba 2, 3, hortan dabil. Osotara, hau Adanero jaunak berak esan zian, ez dira, 11tik ez dira pasako. Edozein kasutan ere, bien artean. Orduan, pues lehen esaten nuena horrek irekitzen ditu posibilitateak. Guk badakigu oso gertu, ibiliko garela, batzutan pate banaketa teknikoan kokatu gaituzte ere, eta bueno, badakigu inoiz baino gertuago egongo garela. Benetan pentsatzen dugu oso botu gutxitan ibiliko dela. Eta noski lehen indarra izatea izango da modu bakarra bermatzeko benetan alkate eta gobernu aurrerakoia eta ezkertiarra izango dugula. Horrek bermatuko du, hori zen urrengo galdera, ea zergatik den horren garrantzitsua lehen indarra izatea, lehen indarra izan ta bermaturik ikusten duzu? Bai, bai, claro. Suerta liteke UPN-ek
botoak eskaintzea Elma Saizi, claro. Zu alkatetzatik aldein arazteko. Bai, bai, gerta daitezke gauza, en fin, amaika gauza gerta daitezke. Nik ez dut, benetan, uste inolaz ere PSN-ek onartuko zituela eskuinaren botuak. Hori, izango litzateke, benetan, suizidio politikoa. Beste bat, PSN-eren beste bat. Baina, ez aurrela ez bada, claro, badira bi modu, edo 14 botu era iristea, bosketan, investiduraren egunean, edo bestela indar boskatuena. Indar boskatua, boskatuena baldin bagara, automatikoki alkatetzara joango ginen. Gainontzeko hautagaiak aipatuko dizkizut, eta eskatuko dizut hitz bitan laburbiltzeko beraiei buruz uste duzuna. Aldela literalki hitz bitan. Lau bost izan litezke, baina ez askoz gehiago otoi. Gauzak horrela, bueno, has gaitezke hainbatetan aipatu dugun Elma Saizekin. Elma Saiz bitz, baina bitz dira bitz. Bitz, iruzpalau. Iruzpalau. Esaldi jabur bat askoz. Elma Saiz. Bueno, pues bide gurutzean dagoen hautagaia. Cristina Ibarrola. Tristura, beira, hemen batekin, esango dizu, tristura. Transmititzen duena da tristura, eta benetan egun santu guzian azerre balitz. Noizbait, emakume horrek, irifar bat botatzen saiatu beharko luke. Koldo Martínez. Koldo Martínez. Koldo Martínez, bueno, beharrezko bide laguna. Txema Mauleon. Txema Mauleon. Bueno, Iruñera itzultzen den klasiko bat. Carlos García Danero. Carlos García Danero. Ez dakit grazia egiten dit niri gizon honek. Benetan motzean irabazten du. Bai, iritzi direkoa naiz eta inoiz antenan esan dugu. Bai, tipo atsegina da. Gero mikrofona aurrean jartzen zaion ez dakiz gertatzen zaion. Bai. Bueno, badakila zuzenean hitz egiten haren boto emailei, ezta? Mikrofonoekin batera jartzen du kopetan ABC-ko editoriala eguneroko bat. Claro, Madridetik dator gizona. Lehen Madrilen eraginaz ari ginen eta aztu zei gauza bat galdetze orain oroitu naiz eta da in zuzen ere Madrilen erabaki horretan zein eragin eduki dezakeen EH Bilduko zenbat hautagairen aurrekari penalen inguruko polemika horrek guztiak baldintza dezake kontua. Ze eragina izan dezake? Zanarot, esaten ari ginen Ferrazen iritzia oso garrantzitsua izanen da, erabakigarria izanen da PSN-ek Iruñeko udalean eginen duen horri begira. Ferrazen irizpide hori zeinean baldintza dezake polemika honek guztiak. Nik uste dut, hor, zera, begirada ezberdinak bota behar ditugu, ez? Batetik iruditzen zait, naiz eta eskuinaren kanpaina horren bortitza izan, batetik iruditzen zait, Madriden nahiko ongi aguantatu zutela tiroi hori, batetik. Eta, bigarrena, sortutako polemikak, mugimenduak sortarazi zituen baita ere EH Bilduren baitan eta pertsona haiek beraiek, ez? Erretiratuko zirela adierazi zuten, aurreratu zuten zergatik eta hain zuzen ere ez areagotzeko biktimen oinazea. Eta iruditzen zait, en fin, ya está, listo, soluzionau. Ez da deus gertatu alde horretatik eta pentsatzen du zentratu behar dugun honetan. Nik uste dut haiek ere ikusi dutela, ezin dela kanpaina oso bat 2023an egin, ez kanpainaren erdian betiko leloa jarriz, jendean nekatu egiten da. Ederki, akordioen inguruan, hauteskunden ondoko akordioen inguruan, luz eta zabal mintzatzea egokitu zaigu, eta denbora gutxi geratu zaigu, tokiko gaiak benetan aipatzeko, aipaditzagun horietako batzu, konparaziora, zer eginen zenukete autobus geltokian? Rehabilitatu, kontserbatu, eta hortan, kokatuko genuke, dagoen bezala, ekonomia, bertako ekonomia, jasangarriko hainbat negozio, hainbat denda, takillak ziren tokian, enparantza plaza bat, estalia gainera Iruñaren erdian, txikientzako, baina gauza gehiagorako ere, hor badago tokia, restaurantea, ez, 0 kilometroko produktuekin, memoria, eremu bat, erlojuan, eta gainean etxe bizitza kolaboratiboak. Beraz, rehabilitatu eta kontserbatu, bota inolaz ere. Erorien monumentua?
jendeari galdetu. Hori da falta bakarra, sei proiektuak daude mai gainean. Falta den gauza bakarra da erabakitzea. Etxebizitzaz asko mintzatu zara kanpainan, zein da zuen ideia? Bueno, etxebizitza plan soziala martxan jarri nahi dugu, pentsatzen dugu bultzatu daitezkela 1000 etxebizitza Iruñean, Iruñeko 11 auzotan eta 20 orube aprobetzatuz. Askotan egiten dizuten galdera guk ere eginen dizugu grazia egiten didalako. San Ferminak zezenketak entzierroak. Bueno, a ber, beti esaten du gauza bera eta gero beti haserratzen dira guztiak, baina bueno, tira, aurrera. Pentsatzen dugu, pentsatzen dut momentu honetan San Ferminak zezenik gabe ez direla ulertzen. Berrasmatu beharko genituzke San Ferminak. Goitik bera. Orduan, orain momentu honetan zer esan dezaket? Batetik, entzierroak ukiezinak direla, pentsatzen dut bai ala bai mantendu behar direla, eta zezenketei dagokionez, ba, hori ez du alkate batek erabakiko, ez EH Bildukoa, ez beste partidotakoak ere. Hori eztabaida irekia egon behar da, eztabaida hori gizartean dago, eta gizartea bere bilakaerarekin izango da erabakiko duena noiz arte. Noiz baita amaituko da. Noiz arte hori gizarteak erabakiko du. Minutu bat daukazu Euskal Herria Irratiko entzule eta ikuslei azaltzeko zer dela gauza eman behar dioten botoa EH Bilduri, Joseba Sironi. Bueno, ba, pentsatzen dudalako aukera bakarra garela. Aukera bakarra gara eta une honetan argi dago edo eskuina edo EH Bilduren artean egongo dena. Gu gara fidagarria den aukera bakarra eta gainera lehen indarra izanik, hori izango litzateke alkatetzara modu zuzenean iristeko. Ta modu hortan, naiz eta batzuk tentazioak izan, berriro eskuinari pasua emateko, ezingo lukete. Beraz, lehen indarra izatea tokatzen zaigu, eta gainera badakigu oso botu gutxitan egongo dela. 500.000, koldok esan zuen bezala, baizik eta 500.000-ren artean hortxe egongo da beharko duguna. Zer egin duzu, larun batean? Larun batean badut. Vamos a ver, eskontza, eskondu behar dut. Zera, lagun batzuen alaba eskonduko da, eta ospat eta nik egin behar dut, eta bazkari bat. Ederki, bada Joseba Siron, mila esker Euskal Herria Irratiko Estudio honetara hurbiltzeagatik. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian.